Lauaxeta eta Lorcaren erailketen 80. Urteurrenaren arira, ikuskizun berezi bat ondu dute Jon Maia bertsolariak eta Josu Kamara zuzendariak. Horren inguruan luze eta zabal arituko gara gaurko Artekale saioan, gaueko 10:00 aurrera. Bueno, guk egin nahi izan duguna izan da bi idazle hauek ikono bezala erabili, bi kulturen arteko harremana eta talka arazo horren aurrean zerbait aportatzeko. Asteburuko zinema estreinaldien eta kultur proposamenen berri ere izango dugu. Horien artean Durangon egingo den 40 minuturok elkartasun jaialdia.